Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 3:48 minutu igaro diren honetan, Realak atzo aurkeztu zuen Javi López Alavesetik egindako fitxaketa berria. Tenerifearra da, Javi López 21 urte besterik ez dauzka, 22 orain, eta 6,5 milioiengatik fitxatu du Realak, baldaro 23 luze eta 75 kilo dituela. Beno, lehenik eta behin hitz egin dezagun apur bat bere ibilbideari buruz. Alavesek oso gazte zela fitxatu zuen, 2018-19 denboraldian Alaves berako fitxatu zuten, 17 urte besterik ez zituela, eta Alavesekin guztira arrobian eta lehen maila kontuan hartuta 110 partida jokatu ditu, gol bakarra sartu, 6 pase, 11 txartel hori ikusi ditu eta txartel gorri bakarra. Ezkerregaleko jokalaria da, lehen denboraldian Alaves ben 2018-19an 2 norgehiagoka besterik ez zituen jokatu, 16 jokatu zituen 19-20 denboraldian filialean ere, lehen mailan 19-20 denboraldian debutatu zuen norgehiagoka bakarra jokatu ostean, hementxe ikusiko dugu hain zuzen ere, Zeltaren aurka Alavesek jokatu zuen norgehiagokan jaitsiera urtean. 2020-21 eta 21-22an 11 norgehiagoka jokatu zituen Alavesekin, eta lehengo urtean asentatu zen bigarren mailan talde Babazorroarekin 35 norgehiagoka jokatu zituen aurreko denboraldian, bigarren mailan, eta urten lehen mailan 34 norgehiagoka. Realaren fitxaketa hau logikoa da, azken finean ezker regal horretan Kieran Tierney joan zaio, haien jokalari oso garrantzitsua, baina oraindik ere minartuta dago, eta horri oreka bat bilatzeko oraindik ere behar bada Jonathan Gomez ez zuen oso jokatzeko oso prest ikusiko edo kirol zuzendaritzak, eta horren ondorioz Javi Lópezen aldeko apustua egin da. Beno, esango dugu lesioak muskularrak besterik ez dituela izan, urte batean aurten hain zuzen ere otsailaren 12-tik 17 arte egon zen geldirik, eta beno, orokorrean esango dugu ez dituela lesio ugari. Realarentzat hori oso garrantzitsua da, jokalari erregular bat fitxatzea, azken urteetan lesioekin gertatzen ari dena, beno, nahiko ezoikotasunetik edo ikotasunetik nahiko kanpo dagoelako. Internazionala da Espainiarekin, azpiko kategorietan jokatu du Javi Lópezek, hori ere aipagarria da, eta Imanolen sistemarako ere jokalari egokia dela, esan daiteke. Zergatik, orain artean ere lauko atzealdeko lerroetan jokatzera ohituta dagoen jokalaria delako, eta hori ere Realarentzat albiste positiboa da. Momentuz ezer gutxi daukagu jokalari honen inguruan esateko, denborak esango du, ematen duen errendimenduak hitz egingo du, eta zorterik onena opa diogu zalantzari gabe Javi Lópezi Realean. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.